A ber, liburuena guk e, eskat, bi ere zango dugu uste dut datorren astean horrengoan, eske prestatuta daukago edo dituta daukagu ja bi editorialekin, eta gauza bere esateko orain arte esan dugu, eza, ero, e, e, egon gara esaten, pues ez dakigu zer egingo duen, azkenian ez ez, ez daukaguluago kurrikuluma, baina bueno, erabaki hartuta dago, ez dugula aldatuko. hori eh erabakita da dago eta bueno, beraiekin bilduko gara eta esango aurten liburuak ez ditugula aldatuko eta biharko jarrera, poz, pues, eh pizka bat e, esan duena. E, hemen guk ikusten e, duguna lanean ari garela, baina beraien e, epeak ezin dira labete. Hau da, legeak ezin da martzan jarri horrengo iraian, e, horrengo kursu e, hasieran. guk ikusten e, dugu, za, da, behar dugun epeak bai dekretua garatzeko, bai e, materiala prestatzeko eta kurtso hasieran antolatzeko, e, za, ez digu ematen. ezinezkoa da. Eta ez da hori bakarrik, hori izaten dugu lehen e, ziketan, baina e, oinarrizko lanbide ziketan asko sokerrago dira gauzak, asko sokerrago.